Ni lehenengo hasi ditzen Acción Católica. Acción Católica Durangon zegoen lokal bat, Hotel Alzan bigarrengo pisoan uste esala. Eskurdin, ez da? Eskurdin, bai, eta han hasi ginen. Lehenengo zen Acción Católica beste bidari. Eta, batzutan izaldi batzuk, ero eztabaidatu hau, ero bestie. Eta gero hasi ginen ja, Casa Sozial montatzen hasi zuenien Don Francisco Santa Marina eta Don Isaki Uri bezala. Ni don, eske urtetzen jata, hola detzen genien. Orduan, dirue batu behar zan. Eta gu sobre Durangoko Andramari parrokiako jenderi sobrek idatzi, sartu papela, barruen idatzi eta sosen idazten genera, eta banan eroeten genuen etxetara. Ni artekaldeteko biatan, etxe guztietara, piso guztietara, emon esplikazio, eta gero durak, gure badago diru emon, botatzeko parrokian, zestenean ero domeketan. Da jende, oso onartuta izan ze, klaro, pulpitotik berba egiterie, Casa Sozial hori zertarako izango da, saloi bat egongo zan, bai zine, bai antzerkia, bai musika gauzatarako, gero Casa Kulturalbe bai, baina gero gela batzuk batzarritarako, eta hori. Eta biak pilo bat egin zuen abade horrek. Horretan, Casa Sozial asunto. Da, batu zan dirua, batzen zan. Domekero, baina gero donatibo handi ezaue begon ziren, nigu horatzen dut, Andra Batil Zahala, izizun erentzi zan, 6 milioi. Eta orduko 6 milioi, peseta, asko zan. Baina gero, abade horrek firmatu ebien dokumento bat Euskal Herrian, 350 izen bat abade firmatu ebiena, situazioen kontra, eta deportatu ebien esan, abade. Bizkaia barruen, baina Ezkerra aldera, Mehatz aldera, holako lekoetara. Eta, klaro, hori geratu zen, proiektu hori umezurtz. Abadei laguntzen egon ziren zerlar batzuk, edo batzuk jarraitu ebien apurba, baina komplikau esan. Egiak eroten zuen dana, eta obispaure jabetu zen. Jabetu. Ipini lokalak alokairuan, gero nik ez dakiz saldu egiten, geratu ginen, Salona Aztarloa ja martxan zegoen. Hori bari geratu ginen, zeka hortik bediru atarako dien, igual, zine zera goten zan, domeketan, gero zineforum be, ekiten genuen, baina, klar, zine horren gazan, sarrera normala, eta nizu posatzen dut diru ere urtengo salarotik, eta, klar, diru esan, obra aurrera jarraitzen. Gero, klaro, obispaue jabetu zanien, eta ikusi genduen zertarako jabetu zan, montau zan protesta talde bat. Eta asozer egitekoetan, baina, enseguida desagertu zan, esan egin ezer. Bai, estatuto batzuk, eta hori egin du, baina horreak. Ni umean hintzen bai, gogoratzen az panfleto batzuk, gogoan daukat panfleto batzuk, ezabandu zira, panfleto bat horri batzuk, hori esplikatzen eta protesta egin. Bai, egon zan, nahiko movimiento egon zan. Horretarako horrek abade deportatu egiesen, montau zan Durangoan manifa potente bat, horren kontra, eta Gurutziarregi zegoen Acción Katolikan lehendakaria, ero izango zen, Don Pedro Arroiti parrukuen, kendu izan protesta gehiago.
Nortzuk izan zinen Akzion Katolika inguruan egiten zinenak? Ba hor, horri jan ni baino nausiago direz gu ginen umeago horrekin eurak antolatzen zuen, batzutan. Gurutze Arregi, Eskarne Aroma, Lourdes Marina, ez dakiz jende gehiago. Horrek bai. Baina, orduan, Akzion Katolika zan bat. Gero Akzion Katolika estatu mailan edo pentsau zuenien beste modu baten ipintziek. Ipini zuen jok langileen dako, jar nekazarien dako, jek ikasleen dako, eta gu ez ginen sartzen olako taldetan. Eta guretzako almate zuen jek. Nio gure jakon gustatzen, jek hori zesanta da. Hori Juventud Independiente Katolika hori ze zen zurideko. Eta hasi ginen hurbiltzen herri, jek o jar Espainian izana, estatu mailan izana, hemen herri gazteri bihurtu zen. Euskeraz eta beste izen bategaz, eta gu hasi ginen batzuk horra hurbiltzen. Ez ginen egon sartu-sartuta, segero gu eskautalde bat montau gendun, eta baina harreman handi zen behinekan horrekin, herri gazterikoki.